Continuamos conociendo cantineras del Alarde de Hondarribia 2026. Hoy nos acompañan tres cantineras. Empezamos presentando la cantinera de Artillería Jesús Uxue. Tenemos a Haizea, cantinera de Cofradía, y de Olearso, Nerea. Kaixo, ¿cómo estáis? Lo primero. Muy bien. Ondo, Kaixo, bai. Urduri, urduri. Urduri. Pixka bat. Bueno, baina egun politak izango dira, ez da, Bai, Nerea? oso polita, oso politak. ¿Cómo lo estáis viviendo estos primeros momentos después de haber sido elegidas? Cuando ya empieza a ponerse en marcha toda la maquinaria. Súper ilusionada, con muchas ganas de todo, la verdad. Yo sí. ¿Cómo fue tu día de elección? Yo estaba en casa con ama y no me lo esperaba, o sea, es que yo no sabía nada, ni que estaba presentada ni nada. Y yo estaba esperando a la Aita porque nos íbamos a ir a comer, o eso es lo que me habían dicho, bueno, me había dicho mi mamá. Y yo, bueno, pues esperando y esperando, y de repente tocaron el timbre y yo dije, el aita no tiene llaves pa abrir él solo. De repente abro y me quedé en shock. O sea, estaba, no me lo creía, de repente veo a Iker, que es mi capitán, y todos los demás ahí bajando la escalera y todo, porque había demasiada gente, yo no me lo creía. O sea. Además, vas a tener la suerte de vivir el alarde a caballo. Sí. En una ciudad como Hondarribia, que es preciosa. Sí. Yo, bueno, a ver, yo no sabía montar caballo y bueno, lo llevo bastante bien y con muchas ganas porque esto, como lo ves como más alto y todo, increíble. Yo creo que va a ser súper bonito. Así que... Bueno, ¿y cómo fue el día de cofradía? Pues, bueno, ni nengoen etxean ama eta amonarekin, eta, bueno, zen ere hirugarren urtea aurkeztua, eta nengoen pixkat urduri, egia esan da. Ta, bueno, ama eta amona hasi ziren hizketan, beraiek bazekiten ze iritsi zitzaizkien mezuak eta hori, eta, bueno, ni nengoen, hor, bueno, bastante lasai momentu horretan, eta jo zuten timbrea. Y no me lo podía creer. Osea, momentu hortatik, vamos, eta super ilusionada eta emozionatuta. Bai. Kofradian gainera zozketa hutsa da, ez da? Bai, hori da Osea que bai, zozketa eta hori. Así que super eskertua, bai. Eta Olearsoren eguna nola izan zen? Ba, ni nintzen etxean etxekoekin, eta nere amonak esan zuen, hortikan datozte txurizkoak tal, eta bai, urduri. Nekin nintzela bestare presentatua. Nere aita da kapitaina eta ez zidan esan ezer. Eta, bueno, ba, azkenean eman zuten buelta etxeari eta esan, ba, ez dire etorriko etxera. Eta batan hori goiko timbrea eta ni, buah, increíble, ireki nun, eta atxa negarrez, hasi ginen dena negarrez, eta oso fuertea. Gainera aitarekin bizitzea alarde bat oso polita izaten da. Oso polita, pasa dugu oso gaizki azken urte hauetan eta izan zen izugarria etxerako. Puntxa handia beti, ez da? Ba, flipas, bai. No, ez dakit aukerarik izango duen momenturen batean zurekin egoteko, tenientea jarriko den aurrean Ba, ez bera dakit, atzekalden jartzeko. Ez dakit, beraren gestioak, eta, bueno, baina, bueno, beti egongo dire osaba eta lehengusu hor prest egoteko aldamenean. Bueno, prestakuntzan egunak dira hauek. Moñoa, jantzia, traje, moño, ¿cómo estáis viviendo todas estas preparaciones? Lo de veros con la guerrera, veros con la chapela, ¿cómo lo estáis viviendo? Yo aún no me he probado nada, sí, está haciendo todo, así que... Pero solo me he probado las botas y ya el verme con las botas puestas ha sido... es que no me lo creo. O sea... Me comentabas además que no habías montado a caballo. ¿Cómo está yendo lo de ir en Amazona, todo esto? No, aún no he probado la de Amazonas. No has probado aún, No, bueno. no. Pero bueno, ya tengo ganas, espero empezar esta semana. Y bueno, a ver qué tal me veo, pero sí, con ganas. Bueno, y vosotras, prueba de moño? Bai, listo, eta, bueno, super ondo, bai. Txapela jartzen Muy duzu normalki, ala lehenengo aldia izan da? Ez, txikitatik ez dut jarri. Oh, Ta, bueno, ikusi nintzen beste egunean. Impactua. Ta, bai, bereziki beltza. Bai. Ta nola ikusi zenuen zeure aurpegia kantinera bezala? Buah, nun, osea, no me lo creía, izan zen izugarria. Osea, makillajeekin eta hola probatu genuenean izan zen un shock, osea, increíble. Gerrera ere esaten dute inpaktu handia sortzen duela, ezta? Bai. Bai. Niretzako gehiena. Bai. Bai. Izugarria. Familiakin joan zineten, jantziaren proba hori egitera, ala nola izan zen? Bai, bueno, ni joan naiz dena egitera amatxorekin. Bai. Ta bai. Ta negarrez pentsatzen du ez da. Bai. Emozioak gora eta behera, ez da? Bai. Bueno, laster hasiko dira entseguak, badirudi ez, ez, abuztua hasi berria da, baina entseguak hortxe dauzkagu. Zuk ez duzu entsegurik, baina zuek bai. Nola espero duzue entseguen momentu hori? Buah, ba, jendez betea. Nire lagunak hor beti gertu, familia ere bai, denak emozionatutak, así que gogo askokin. Bueno, Learso gainera lehenengoa daka geldirik? Bai, geldirik, irailak 2an, nik uste. Eta, bueno, ba, oso urduri, osea, momentu hori iristeko irrikitan. Eta zure kasuan, kofradiaren entseguak nola espero dituzu? Bai, pues hori emozionatuta, bai. Dakat hiruan, bueno, da geldiri, pero ematen dugu buelta bat, pues hori puntal aldetik, eta gero 4:05. Ta, bueno, gogo askorekin, bai. Bueno, en tu caso, la primera vez que te vas a encontrar con un baño de masas va a ser el día de la presentación de las cantineras. ¿Cómo te esperas ese día 6 de Yo septiembre? creo que voy a estar súper nerviosa. Porque claro, ver tanta gente de repente, es que no sé ni dónde me voy a querer meter, la verdad. Pero bueno, con muchas ganas también, claro. Pero bueno. El acto de la carroza además es muy bonito, con la banda además tocando el Titibility, pues bueno, genera una emoción tremenda, ¿no? Bai. Y luego el concierto de la banda. Habéis ido algún año? Bai, ni bueno, azken urtetan igo naiz, ze izan ditut lagunak pues hori atera direnak, eta da superpolita. Así que bai, gogo askorekin ere. Bai, nik ere bai, osea, familiakin beti goaz ikustera, eta ba, desiatzen ja igotzea gu denak elkarrekin eta ospatzeko. Bueno, eta gero hilaren 8a, egun handia, nola espero duzue egun hori? Nola izango da zeuen buruen, eta ez dakit momenturen bat duzue nola bereziki bizi nahi duzutena? Bai, bueno, ni bereziki esango dugu uste dut dena, baina bereziki arratsaldeko igoera, kale nagusiko igoera. Bai. Bai, ni goizan goiz, esnatzen garenean dena, eta bueno, ja konpainia etortzean eta lagunak eta hola behan egotean, ba, balkoira atetzea edo etxetik atetzea, momentu hori izango da niretzako hoberena. Eta zuk? Yo creo que ese día va a ser una nube total, voy a estar en una nube, pero yo creo que el momento que más voy a esperar va a ser el zapatero. O sea, va a ser ahí un boom de toda la gente, encima en el caballo, todo va a ser, yo creo, vamos, espectacular. Sí, Así que con ganas. El zapatero es verdad que es agridulce, ¿no? Porque es Bai. muy bonito, pero termina. Bai. Bai. Aparte, pero Aunque bueno. luego tú el día 10 tienes el bis, ¿no? Tienes el día de la misa de los difuntos, que es muy disfrutar bonito. un poco más, pero sí, bueno. A ver, este día ya va a ser un poco, bueno, se termina, pero tengo algo, pero bueno. Bueno, en cualquier caso, os deseo que lo paséis súper bien, porque va a ser un año inolvidable. Me imagino que en la cabeza tendréis a muchísimas personas de las que os vais a acordar y con las que vais a estar. Así que a tope, porque esto pasa una vez en la vida. Zorionak Bai. hirurei. Eskerrik asko, mila esker.